Doneiako bidean aldaketa da 3 hilabeterako. Donibane Garazitik Korreagara joan nahi duten beilariek ezin dute bentarteko lepotik pasa. Orain Luzaide eta Ibainetatik igaro behar dira erromesak. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen norenera. Frank Dolosorrek emango dizkigu xehetasunak Doneiako bidetik, baina asteburuak utzitakoak ere aletu behar ditugu. Tartean Bagirak bere inkestaren emaitzak argitaratu ditu eta bake eskatu dute Palestinarentzat Baionan. Has gaitezen! Bagira izena duen gogoetaldiak aintzina segitzen duen jakiteko abertzaletasunak zeri buruz joan behar luken militantean artean inkesta bat plazaratua izan da eta 1.800 lagunek xeeki erantzun dute zonbait lehentasun finkatuz. Euskaran aintzinamendu batzu emaitea, baita ere klima aldaketan, etxe bizitzan, sozialan eta laborantza errikoian. Horiek dira elgarrekin jendeak eraman nahi dituen lan ardatzak ondoko urteetan. Lehentasunetan ere militantziarentzat erakunde indartsuagoa izatea Ipar Euskal Herrian. Baikorki baloratzen du Euskal Hirigune elkargoa, baina ikusten du mugatua dela. Mugatua dela bere kompetentzietan, mugatua dela ere funtzionamoldearen aldetik eta behar dugula beste tresna batetara saltoa egin. Ikusten dugu, duela 10 urte bezala lehentasunezko puntuak direla erri honi eta hizkuntza honi atxikimendua, baina betiko korpus ideologikoa osatzen dela ere feminismoa, ezkerreko tematikak edo ekologia bezalako gaiekin. Eta aldi berian, jende erantzun duten guzientzat abertzale izaitia da ere aktibo izaitia, militantzia aktiboa eta initza aukaitia, esparru desberdinetan. Oraiti goiti abertzaletasuna berrituko duen bide horria finkatu nahi lukete, inkesten emaitzen aurkezpenak solasaldiak ondoko egunetan, abenduaren 2 Azparnen gazte eguna, urtarrilaren 27an Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalearen jardunaldiak, eta Bagira prozesua bururatzeko aberri egun herrikoia uztaritzen martxoaren 30an. Gazako sarraskia gelditu, konponbidea eta bakea Palestinarentzat lelopean, 500 pertsonatik gora bildu dira asteburuan Baionako karriketan. Hamasen erasoaren ondotik, Israelgo armadak zibilak etengabe hil dituela eta atera bide baketsu bat eskatzen dute ekialde hurbilarentzat. Bakea den bidea atxemaitea, hori ezin da onartu den bezala, gaur egun Palestinan gertatzen dena eta azken 75 urte horietan gertatzen dena azkenean hor konponbide bat atxeman behar da eta guk hemendik zer egiten aldugun aldarikatu, oiukatu eta erakutsi Euskal Herriak ere baduela zer erraiteko konflikto horretan. Gazan gertatzen dena onartezina da eta bistan dena urriaren 7an gertatutakoa ere onartezina da, baina guk badakigu Euskal Herrian zoin zaila den bakearen bidea atxemaitea, ez? Bada aspaldi palestindarrek bizi dutela errepresio egoera bat, beti konpondu behar dena, ez da konpondua, ez dakit badenez konpontzeko sederik ere, baina guk eskualdun bezala eta herritar bezala behar digu aier gure elkartasuna erakutsi, eta baita ere arduradun politikoer galdatu behin eta berriro arazo horri behar diotela irten bide bat eman. Populu guziek badute bakean bizitzeko eskubidea. Azpimarratzekoa da protestonen parte hartze zabal eta anitza. Gizarte zibileko partaideak, eragile sozialak, alderdi politikoak edota sindikatuak izan dira bertan. Askifite biltzen girela eta edozein gatazka konpontzeko, ez dakit hemen gaitasun berezi bat baden edo egiazko nahikeri bat, uste dut hortan begiratu behar dela. Uste dut zozoki sinesten dugula zerbait badugula erraiteko, ez dakit entzuna izanen den, baina bederen gurea erran dezagun. Halere, badakite gatazkak oraino luze iraungo duela. Ez nahi zuritxarrez sobera etxaropentsu, ikusiz mundua norat doan, Europan ere funtsan ekonomiak du maratzen. Zauria odolean dago hainik, eta gainera hainbat gobernuek ospina botatzen dute gainetik. Beaz,
Pentsatzen alden bezala, minarekin ez da bakea egiten. Eta problema da ere, min hori osoki gainditu gabe, hasi beharko dela bakea ekoizten. Bestela, gazaren txuntzitze osoa izango da, edo ez dakitzer, baina uste dut aski larria dela. Horretarako, bere alako suetena, laguntza humanitarioa sartzea, eta bakerako elkarrizketa prozesu bat abiatzea, galdegin dute. Donibane Garazin goizeko 7:00 Doneiakue bidean barna beilariak dabiltza beti. C'est avant tout une aventure spirituelle. Gazte hau lehen aldiko zetorri da, Puandoletik Santiagoraino joateko sedearekin, egunero 25 kilometra pasa, abentura espirituala, bakarrik, mementuan zauririk gabe zangoetan. Zortiak aintzin, Baionatik heldu den lehen treina Donibane Garazirat heldu da. I'm feeling something calling me. Oskar Malasiatik etorri da, deia entzun du eta bideari lotuna izan du. Hace 10 años no lo pudimos terminar, hacer esta etapa por tormenta, tuvimos que volver. Bi lagunekin Barcelonatik etorri naiz, aspalditik itzuli nahi ginuen unat. Duela 10 urte, ekaitzarengatik utzi behar izan ginuen eta itzultzeko gogoa ginuen beti. Llevamos años haciéndolo y más que nada es la convivencia. Elkar bizitza bakoitzak nahi duena aipatzen du, deskonektatzen eta denbora gozoa pasatzen dugu. Donibane Garazitik Logroñoraino joan nahi genuke. Logroño queremos llegar. Donibane Garaziko aterpetxeetan 100 lagun hartzen dituzte urtean zehar, urtea hasi denetik. 56.000 erromesak pasatu direla gure ofizinan, Garazin. Hori hainizta. Aurten hainitzoa. Joanen urtean meno 10.000 gehiago, eta urte guziaz gehiago pasatzen dira. Batzuetan 300-400 beilari, egun batez 800 ere orain gehienak bakarrik dabiltza. Gutxi dira bizpairuz, baina gehienak bakarrik gero Garazitik duiten dielaik ez dira bakarrik. 3 hilabetez, 1.400 metroko goratasuna duen bentartelepoa etxia da, orain horrea garat joateko beilariek Luzaide eta Ibainetan barna ibili behar dute, irriskuak saiesteko. Labroa eta elurra. Bi biltari hauek kanboarrak dira, aita alaba, lehen aldiko zelgarrekin bideetan barna. On n'a pas trop d'objectifs, c'est de faire le maximum qu'on peut. Federikez, bazterrak, obe ezagutu nahi ditugu. Egun atseginak, elgarrekin pasatuz. C'est un moment qu'on partage tous les deux, c'est un moyen de se retrouver, de faire un break dans la vie qui est quand même assez agitée. Eta bidean dendenak gusturat nola ez. Super bien, c'est magique, plein d'émotions de jour en jour. Euskal Herria biziki gustukoa dute. It's beautiful, especially before, since Jean-Pierre Duport. Eta bidean begira, Luka ikusi dugu berriz. C'est très agréable, les paysages sont à couper le souffle, mais c'est un très très beau chemin et c'est très agréable. Antonio ere hementxe adiskideekin. Va bien, bien. Hace mucho aire, pero va bien. Hace buena temperatura. Haizeak azkarki ufatzen du, baina gustora gabiltza ere. Haizearengatik ezin ditugu bazterrak beti preziatu, lagunak ondotik datoz, batek 80 urte ditu. Los compañeros, por ahí viene uno y otro un poquito más, otro ya va un poquito renqueante. Bueno, es que ya tiene casi 80 años, O sea que ya puede. Pero bueno, lo conseguirá. Bertzalde aurten Koreako beilari frango etorri da, pandemia hasi zenetik ezin izan baitzuten beren herrialdetik atera. Koreatik heldu dira aurten 4.400. Eta Ameriketatik bigarren atira, 7.700. Lehenak Frantzia dira, 9.000 eromesekin, gero Amerikanoak, gero Espainolak, Italianoak, Koreanoak, Alemaniak, etc. Ehunta 18 nazionalitate diferenteak pasatu dira. Baina hemen bidean elgarrekin, oinez, solasean eta eskuz esku.